Egunon, ni Oihan Estola naiz eta gaur aurkeztuko dizuet hilabete hauetan zehar diseinu grafikoko ikasketa amaierako lana. Aurkeztuko dizudan proiektua KUL da, KUL fusio merkatu gastronomiko bat da eta honen identitate bisuala garatu dut proiektu honetan. KUL ez da soilik merkatu arrunt bat, Bilbon kokatuko den espazio bizi bat da, non zuk janariaren bitartez eta kulturaren bitartez esperientzia oso bat sortuko duzu eta biziko duzu. Gainera, proiektu honetan diseinuak paper oso garrantzitu bat jokatzen du esperientzia osoa sortzeko. Esan dudan moduan, KULen sistema bisual osoa garatu dut proiektuan, branding proiektu bat izango delako, hemen naming, logotipoak, kolorea, tipografiak, baliabide grafikoak eta aplikazio digitalak zein fisikoak egin ditut. Eta, proiektu hau sortzen da, nik pertsonalki fusio gastronomikoan daukadan interes pertsonalagatik, eta baita ere aztertu nahi nuelako nola uztartzen edo nahazten diren diseinua eta gastronomia. Gainera, ez dakit zuek dakizuen, baina orain fusio gastronomikoa da gorakadoan tendentzia edo joera bat, eta orduan hau aprobetxatu dut proiektua garatzeko. Gainera, ez dira existitzen edo espazio gutxi daude honelako esperientziak ematen dituztenak, eta nire ustez garrantzituak eta erabilgarriak dira jendearen elkarbizitzarako eta elkartrukerako. Orduan, KUL munduko kultura ezberdinak zaporen bidez elkartzen dituen merkatu bat izatetik aparte, topagune bat izango da jendearentzat. Orduan, hasieratik helburua izan da identitate bisual osoa garatzea, eta kontuan izan ditut bisualki funtzionatzea, funtzionala izatea bestelako aspektuetan, eta baita ere estrategikoki ondo garatzea. Proiektu hau prozesuen bidez egin dut, design thinking metodologia erabili dut hau egiteko, eta hasieran hasi nintzen pixkat merkatua aztertzen eta merkatuan zeuden hutsuneak ikertzen, eta referente moduan hartu nituen Time Out Market, dela merkatu bat dagoela munduko hainbat hirietan, adibidez Lisboa, New Yorken eta abar, gainera egonda nengoen pasadan urtean eta niretzako oso inspiratzeko balio zidan hau. Eta bigarrena izango da Marzahn Neun Berlinen dagoen merkatua. Erreferente hauek ez dira soilik erreferenteak grafikoki, baizik eta haiek transmititzen duten balio eta hori guztia dela eta. Barkatu da gudutura. Orduan, kontzeptualizazio fasea egin eta gero, ideazio fasera pasatu ginen, hemen moodboard baten bitartez finkatu nuen pixkat zein izango den nire grafika eta nire estiloa, eta honek ateak ireki zizkidan hurrengo pausuei ekiteko. Orduan, KUL, esan dudan moduan markaren izena da, baina KUL badator hiru hizkuntzetatako hitzetik. Euskeraz kultura, gaztelaniaz kultibo eta ingelesezko kulinari hitzetatik. KUL izen bat da motza, gogoratzeko erraza, eta gainera ingelesezko KUL hitzarekin fonetikoki antzekotasun handiak ditu. Grafika potenteago bat izateko eta gainera ahoskeran indarra emateko KUL hitzari dieresi bat gehitu genion, ikusgarriagoa izateko izena. Orduan, KUL ez da bakarrik marka edo izen batean gelditzen, atzetik balio oso zehatzak ditu, adibidez aniztasuna, dinamismoa, jasangarritasuna eta berrikuntza edo sormen konstanteak, eta gainera definizio fase honetan definitu genuen gure xede publikoa izango zela 25 eta 50 urte izateko helduak, bai Bilbokoak, bai Bilbon dauden bisitariak. Baina hauek guztiak edukiko dute komunean
gastronomia eta kulturari buruzko green bat edo esperientzia hauek bizitzeko kuriositate bat. Gainera, bi arketipo definitu genituen proiektu honetarako, lehenengoa izango da ibiltaria eta bigarrena sortzailea. Hauek oso klabe izango dira, gero markaren ahozko tonua eta mezuak sortzeko. Orduan jaz, pasako garaia sistema bisualera. Sistema bisuala hasten da logotipoarekin. Logotipo tipografiko bat da, unbounded tipografiarekin eraikita, baina hainbat doikuntza egin behar izan dituen optikoki ikusgarriagoa izateko. Lehenik eta behin, letren arteko espazioa murriztu nuen, eta gero K eta L-ren letrak moztu nituen bai altueraz, bai zabaleraz. Ondoren logotipoari tagline bat gehitu nion ikusleak informazio gehiago behar duen aplikazioetan txertatzeko, hau izango da Merkado Gastrofusion merkatua. Koloreak definitu nituen, kolore nagusiak izango dira zuria eta beltza, batez ere beltza, baina hauek bi koloreak emango diote egonkortasun eta oreka bat markari, baina horretaz aparte dinamismo eta joku horri emateko elementu konkretu batzuetan lau kolore paleta hau erabiliko da. Tipografiari dagokionez esan dizuedan moduan, unbounded bolpisuan erabiliko dugu logotipoan, baina gero grafika osoan eta testu guztientzako geiz tipografia erabiliko da. Geiz tipografia sans serif tipografia bat da, eta joku asko ematen digu haren pisuekin eta interlineatuekin jokatzeko. Eta horregatik nik egin dudana izan da maila jerarkiko bat sortu eta estilo batzuk definitu. Adibidez, hau izango da tituluen estiloa, hau azpitituluena, eta hau testu konbentzionalena edo testu luzeena. Baliabide grafikoak oinarritzen dira beti laukiez sortutako erretikula modular batean, eta hauen barruan joango dira hainbat elementu edo hainbat ikur. Lehenengoa izango da borobila, borobil hori hartuta dago logotipoaren diereziatik, ondoren gezi tipografiko bat, baita ere logotipotik kak sortzen duen utxune horretatik atera nuen triangelua, eta azkenik ja nik sortutako izar geometrikoa. Honetaz gain, baliabide grafiko modura baita ere identifikatu ditugu postu bakoitzak edukiko dituen zigiluak, hauek joko handia emango dute aplikazioetan zehar, hauekin, hor ikusiko duzue, baina aplikazioak kustomizatuko ditugu honekin, eta nahiko joku emango digu marka dinamikoago bat sortzeko. Beraz, aplikazioetan sartzen eta jasangarritasunaren balioarekin jarraitzen, aplikazio fisiko guztiak paper birziklatuan inprimatuko dira, eta horretaz aparte baita ere granulado eta testura horrek markari indarra ematen diolako. Lehenengo aplikazioak izango dira hemen dituzuenak 3 posterren kolekzio bat, hauek erabiliko ditugu merkatuaren publizitatea egiteko, Bilboko leku oso konkretuetan jarriko dira, gure publiko nagusiena normalean publizitatea, kontsumitzen duen publizitatea digitala denez, kontuan edukiko dugu non jarri hauek eta Bilboko leku konkretuak zeintzuk izango diren. Gainera, hori ikusten duzuenez, erretikula modular hori erabildugu eta kartel hauek erabiliko dira bai banaka, bai hirunakako kolekzioan edo mosaikoan. Ondoren ditugu menuak, postu bakoitza bere menua izango du eta diseinu oso antzeko edukiko dute aldaketak egin behar baldin badira errezago izateko, eta hauek kustomizatuko dira postu bakoitzaren stikerren bitartez. Gainera, ez dakit ikutu dituzuen paperak, baina dira soft touch paper batzuk, eta hauek, eta horrela inprimatu dira garbitu ahal izateko eta gero eta ale gutxiago inprimatzeko, eta hauek berriro erabiltzeko.
Ondoren, naiz eta gure merkatuak ez duen etxera eramateko zerbitzua eskaintzen, ez genuen kendu nahi aukera Bilboko kaleetan gure janaria disfrutatzeari, orduan sortu genituen bi kutxa, bi packaging eta maina ezberdinetakoa, eta hauek ere personalizatzeko edo kustomizatzeko aukera izango dute. Fidelizazio txartel modura sortu genuen pasaporte bat, baita ere grafikarekin bat datorrena, eta hau jasoko du bezeroak kontsumitzen duen lehen aldian. Postu bakoitzan kontsumitzen duen unean, postu horren zigilua jasoko du, eta 10 postuak probatzerakoan pasaporta edukiko du beteta, eta 50% deskontua jasoko du hurrengo erosketan. Orduan honek emango dio bezeroari erronka pertsonal bat, eta gainera marketing ikuspegitik sustatuko du merkatura bueltatzeko joera hori. Ondoren sortu nituen hurrengo ekitaldi eta tailerrak eta halakoak promozionatzeko eskuorri batzuk, hauek merkatuan bertan banatuko dira, baina ikusten duzunez diseinuak diseinu modular honek baita aukera ematen du diseinu hau beste aplikazioetara pasatzeko eta adibidez digitalki erabiltzeko edo poster moduan eta bar. Esan dudan moduan hauek bakarrik banatuko direlako merkatuan bertan. Aplikazio digitaletan sartuz, QR bat sortu dut zeinak aplikazio digital guztiak barne biltzen dituen, zuk hemen sartzen bazara aurkituko duzu sare soziala, webgunea, kokalekoa eta kontakturako aukera, eta helburua izan da pixkat ikusleari edo bezeroari bizitza erraztea. Ondoren edukiko dugu webgunea. Webgunea mobile first izango da, gure publiko nagusia mobil pantaiak erabiltzen dituelako. Hau izango da landing page bat, zeinak merkatuaren informazio oso konkretua eta oso simplea edukiko duen, merkatua zer den, zer da fusio janaria, zelako postuak egongo diren, hurrengo ekintzak eta izena emateko aukera, argazki galeria bat, eta azkenik ja kokalekoa eta kontakturako informazioa. Kulek erabiliko duen Kulek erabiliko duen sare sozial nagusia izango da Instagrama, publikoak hau kontsumitzen duelako, eta Instagrama bi eduki konkretuetan banatuko da. Lehenik eta behin, edukiko du feed grafikoki eta estetikoki nahiko zaindua eta informazioa ematen duena, eta beste aldetik edukiko ditu eduki dinamikoagoak, adibidez Reelsak edo stories interaktiboak. Esan dizudan Reels hauek, baita ere TikTok aplikazioan igoko dira, ikusten delako gero eta jende heldu gehiago ari delako aplikazio hau erabiltzen. Hau izango da kontenido dinamiko horren adibide bat, hau esplikatzen du pixkat pasaportearen funtzioa. Eta ondoren daukagu sustapen bideoa baita ere formatu honetan egin dut, nik uste egokia delako Reels formatu honetan egotea, bideo labur bat, partekatzeko erraza dena, eta bar, orduan erakutsiko dizuet.
Eta bueno, hau izan da guztia, nik esan nahi nuke proiektu hau niretzako ez dela cool marka soilik, baizik eta 4 urte hauen jasotako esperientzia eta sorkuntza guztiaren adierazpen bat dela. Nik gastronomia, kultura eta diseinua elkarlanean ikusi nahi nituen eta uste dut proiektu honetan lortu dudala. Eta bueno, besterik gabe eskerrik asko arreta mantentzagatik eta bidai honen parte izateagatik, eta bueno, orain galderak erantzuteko prest egongo naiz. Eskerrik asko.